da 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 da. Ate zuri batetik desagertuko naiz, gotorleku berri batera. Nire hariman topatuko dut han euriaren tantak, somatzen ditut bidean, euriaren tantak somatzen ditut bidean. Munduaren beste errealitatean dena ezberdina dena. Hemen zu ikusten zaitut alboan, ta minaren malkorik topatu ezinean, ta minaren malkorik topatu ezinean. Ate zurian geratuko naiz, bizitza zurekin ospatzeko. Eguzkiaren izpien azpian, zuzara nire miraria, zuzara nire miraria, zuzara nire miraria. Atearen zati bat irekita daukat, hemendik atera algarelako, buruarekin ezetz esan da orain atearen oihuak, baino ez dira entzuten. Atearen oihuak baino ez dira entzuten. Ate zuritik ihes egingo du, baina ez batera
Jeu, Haupa, Gabon, zer moduz? dana ondo, entzuten da, ikusten da, ederto ga. Ondo entzun da ikusteala esango nikek. Gabon danoi. Azteko hori, pixkat nere burue pixkat justifikatzen hasiko nauk, ze nere txuletie galdun diat, dale? Nere betiko txuleta, galderan txuleta hori, etxea ze pasaudan, baino etzik topau, igual nahi gabe gauzek borratzeak uno igual nahi gabe borrau diat. Así que gaur nahiko buruz engoiat dana, baina, nik uste, más o menos, ja, hainbeste elkarrizketen da ero, ondo matie lortuko jatela. Baina, Malo zera. bestela ikitzei merkok, gorka. Bu, problema handirik ez duzu topako, horretan. Berroatxi barago, zi? Bai akordatzen nagoela, hori, beti azteko eskatzeaten gauzetako daek, pixkat, eure burua aurkezteko, nondik atorren, zenbat urte, eta pixkat daite musikikin ze erlazixo daukeken, ez? Haupa, Gabon, ni gorkatxak erteginaz, ondarrutarra. Eta, azkanine, hasi nitxan gitarri joten, zai, 6-7 urte neukanin, musika eskolan betiko ume-umetatik apuntata da, pentzen dut bigarren mailan dela, esatetzuela, aukeratu instrumento bat, gitarri, eta hasi nitxan gitarra klasikuaz. Da, joneban nahiko urte bastante honitxan gitarra klasiku joten, eta akordaten abai momento baten, ondarrun plaza baten, ikusti, musika eskolako kontzerto batero, baina hori, gazte batzuk, tximaz, rollo, lau akordea lan tente joten elektriki bat esite hori, karo, orduan umetaz ikustezu hori, desatezu, ni joten abienaz konparata un momentun, ke guai, ez, horre gauzak. Da orduan, egon nintzen urte batzuk bisak batea etxen, klasik eta elektriki, azkenin gero denboriaz aukeratun bire, da gaur egun gexen elektriki joten dut. Da, gero aparte zimaz, txikitxaz musika eskolako betiko konbutan eta holan, gero hasi nintzen demokrazi taldin, ontsa entzuzue kanta bat, eta egon nintzen pare bat urte, nahiku kontzertu mongen duen ondo, guztua, da pandemixiaz, beste hainbeste talde morunez, ezin alkar ikusi, ezin entzaxa, mobidak eta hor gatu zan. Da gaur egun naz laiotz erromexiaz, así que udan parrandan ibiltxo mazazte seguro alkar ikusiko bela baino gexagoatan. Eta da gero itxaroaz, kontzertu akustikuk emoten dugu amendik eta handik, aldo benin, eta hor daz kanta batzuk, prest da zenin de egun ematen, urten gora benak tokaten danin. Ados. Hasieran ikusi diago, ez? Pixket, dualidade hori bezala, itxarokin, kriston, akorde, esan dek produziu egin dekela gexen bat, ez? Kantu hori adibidez. Justo momentuz publikataran kanta bakarrara, eta justo horire, pianute hotza. Dani horren kargana, mezkla eta masteriza eta horreaz partiaz. Beste kantetan, aurrera urten gora benetan, hor bai, beste ja gitarri eta hotzaz di, eta hor bai neu xana, gitarra grabara bena. Baina bentsat esan nahiat, demokrazikin konparaute beste rolloa dala, ez? Askoz lasaxo beste aspektu batzuk. Eta eskertzen dabe bai, porque azkenin metal mundu, niri, me encanta argira, baina bastante horire, osea, kargantire en el sentido de denbora askorala hor machete, eta gero ukitxi beti album proiektu bat, lasaxau amaz distendido lan, politxera bai, eta azkanin despejateko eta ideak hartzeko, azkanin emoten dago ez baina batetik bestea, gauza gexaraz en komun, emoten da bena paino. Orduan danak laguntzen dau, azkanin interesantiagoa sortzen. Eta bi proiektu hosek aparte, laiotz, zeudekela, hori erromeri talde bat, ez? Bai, laiotzeaz aurten hasina, gitarrista bile bizen, da interesanti betxan doaztan, azkanin ongo udan, kontzerto asko da zitxitxe, asko, eta orduan azkanin bai esperientzi aldetik, eta orokorrin, jenti ezautzeko, estena iso gainin soltura gexartzeko, eta simplemente aukera morun,
ze musiko ez da nahi uda bat pasau soik, ez dena xogatzen. Ja, bai. Por supuesto, Bai. De hecho, kuriosu dek, ze hemendik, bueno, ja, jende asko pasaudek, i ustea da izela 57garrena, okerrez hona txiok, 57garren elkarrezketi dekau, ja, 50garrena egin pentsatzen nahi nauk, ez berez izin gaiatelago, baina sin más, 50garrena dala eta iPowerko jaulako. Eta hemen dijo, adibidez, mitiko, nola dekau, ondizen atxite etorriko, tio. Iparra izeakue, Mikel Azkano bat, adibidez, batxe, bai. dekela kiston monstruo zarra, eta tipu, esate, bueno, IPA batxe, erromeri taldetan ibilia, esanet, jende asko, bai metal mundun, da bai igual pixkat mundu teknikuo baten moitzean jende asko, geho erromeri talde baten oso guztua ibilio dala, hori kuriosu, Azken, gexen bat ondo pasate zuelako bai. Ja. Metalego kontzertuk asko hori, como rajatabla, exactamente, preparata al 100%, da orduan bueno, eukitzi hor bizkal libertadi, ez ba. Nei, laun bat uste zian, eske kontzertutan ez aiz moitzen, etxaiaz, eta ze hostien nahi moitzi, cada 2x3 suipikin egin nahi baldi manau, en plan, zindiat, igual alde hortatik libertade eso mate ikela, esategaz? Bai, orokorrin, eta ez izati da nahin kuadrikulau, azken inolako, entzasutan ikusten da, pues, jo que se, pues, kanta bat, eta venga, on solu ator, honi zeuk, ero, on neukartuko, ero, no seke, dalan, pues, momentun, eta, bueno, bai, guaira. Adibidez, ondala aurreko astin izan zen, ez? Hori plinin kontzertu, dibentzaren dute gitarrizketetatik pasari zen erdixak baino gesa bertan gebazen. Erdixak baino gesotzea baino asko bai. De hecho, jarro ginen komentatzen, ze gitarrista porcentaje ongo guan egun hartanan? Laro tamar, eske... Baina, seguro. Gitarristak eta gitarrista parejak. Baina, bai, osea... Eta kontzertutan, pues ikuste esan, pues esanela jai bat de salto eta korrikan eta ez da izer, pues han, zentzutea eta, bueno, guaira, baina, bizkat, bakotxak beran alde honak eta txarrak dauke, supongo. Bueno, geru, nola gaur etxau gaten txuletaik, neuk jungo nauk pixkat buruz jungo nauk galdera batzuk egiten, baina gero batxe sobre la martxaren ikustea gaur galdera berezixego, berrixego meila, adibidez, ja bat okurrio zite pixket erromei ambientego talde horekin pixket ola saltzeoi bilatzeko. Baina, bueno, momentuz, lau atalde behintzet errespetatzen intenta baiat, bakik lau ataletan banatzea jatela zaxo hau, normalin lauaren atalea ez gaitu ginoi zaiatzen, ze aurretik itzelego asko dute eta ja aiatzek momentu bat amaikaterdik pasa itxezizkuk eta normalian txapa hoite jau. Baina, bueno, lehenengo atala beti kompozizizui lotute honoidek, orduan, bueno, claro, imaginatzeat erromeri taldin ez tekela kompozizio propizio egiongo, ez? Ez, momentu, pentsat, a ber, aurten zartuna, pentsaten dut, bai barala zeo zer hortik aurretik martxan, baina, bueno, kontzerto mailan ez, kanta ezaunak eta jenti gai gustaten gato. Eta itxarokin bai hor, aukek esango jau bozi boto komposatzeako orduan? Bai, a ber, azkenin, bueno, itxaro, abeslaxera, baina hemen kasun, momentuz, eta gero hortik, bueno, gauzak baraz, baina alan prest dana grabata esango dikanta batzuk, ja ondala, ba, kamari pentsaten dut, atazkarela. Bai, kamari galdu jau. Dikanta batzuk, ondala, entzut netxen da, ezta? Bai, entzun ondo. Vale, dikanta batzuk ondala denbori, da zenak preparata, orduan, asko ja aurretik, más o menos en lleva zen, igual akordik, atata, ero lo que sea, da orduan, hor bagez esan da, pues, ez da, arregliluk, ero, jantzti kantak. Baina, bai, oza, horraldetik, oza, bastante diferentzia igarten da, pues, azkenin erromexa baten, pues, karo, aiateza, da, pues, iru orduko repertoxu, eta zatetxu, ala. Suerte. Eta a buscarte la vida. Ja. Bueno, aprobetxatu nahia momentu bat, eskerrik asko idoia 20 sentimilioiek arpegira otatzeatik, ondo torriko zaizkit, eskerrik asko benetan, ez da broma, en plan, eskertzea benetan. Vale, claro, eta demokrazin beste rolloa egera bat baita, ez? Eta igual, ja sortuta dagoen talde batea iristean, igual, ez dagoa gain besteko
pixurik konposatzeako orduan, baina hor, adibidez, nola komposizio roi hori nola junuan. Bai, batu, demokrazin kasun, ni taldea sartu nitxanin, taldi aurretik sortuteguan, eta ukan lehengoko disko bat argitaratute, eta bigarreneko kanta batzuk bai guazen sortute, baina asko guazen, pues, pentsen dut bat eguanela lan, en plan osoik, baina beste asko zin, pues, ideak, ero akordena Driveko karpeta bat eguanela kanta askoaz, orduan bai izan zan hortik, pues, batu askotan, eta, pues, a ber, gexen bat, niri asko gustaten gaztabe bai, hor zentzun, momentum batu eta, a ber, ze nahi roguein. Porque azkenin, etxin, ba, nire musiki be bai etxen dut askotan, ez? Da, hor dakat konponite kanta batzuk, baina, nik askotan hoixo falta baten dut etxin, pues, ez eukitzi beste pertsona bamunu esateko, ba, como, zen gau. Azkenin zure buruaz bakarrik zazenin, divertidure, guaira, baina, ez da badine, da idea baina nipetzen dut interesantiak urtaten dizela, porque zuk aurretik ja, bakizu, ze jotezun, da, ze gustaten gatzun, eta orduan igual inoz esan duen esango, guri pasaskun, kanta bat kasi jamatxute geukan, da okurri usan tartin parte barri bazartzi. Da, akordatena, bakotxak soltabanela, bizkat fantasia da bat, ez da izer, ero ez da izer. Da, zaken a ber, como zelan engenke honeaz danaz gauza bat, da urteman parte bat, pues bizkat raruno, baina ezkanin hori guaira, osea, bizkat prog. Bai, nik uste askotan igual euk bakarrik sortzeken zehoze, nahi bat irutzi zitek dekela segun pertsona bakoitzen olaku dan, ez? Bazio jende bat, baina traiektori bat daukelako, eo personalidadetik beha olaku dalako, da, adibidea botazaldea mitiko Joseba Irazoki bat, bere proiektu personala daugena, eta etxeik behar nahi duna, eta jazta, ez? Nei, hori irutzitek aldeatetik guai daola, baina batxe ulertzea talde batek eman aldigen aberazgarritasun hori ideia berrixe girikin jarri pixen hartin zehozea eta hori ere esan nahiko guai doan gauzeoek. Da, apartia jun baik, nitak ator neure karpeta bat, pues, neure riffak eta neure soluk eta neure zdaizer. Eta pues, beti era batea ikusi eta beti bardin jo. Eta gehatu nitxan ondalak itxi, mutil bateaz bateixi joten daena, brutal. Desaken duen, pues guazen etxa geure hartin, pues proiektioa baina rollo, o sea, super prog, en plan animal zerolako zer, en plan, a ber, vale. Eta hartu riffak, eta, pues simplemente, pues nik askotan etxe konponituen dut, pues gitarristin ikus puntutik, porque hoxe zautzen dut. Claro. Pues gitarristi da, gero teklak baseo zer, baina bueno. Eta, karo, da berai pasan etzan, eta idea bardinak, idea bardinez super diferente gatu zen, porque pues berak beste erabate ikusten man, ero beste patroi batzuk topaten man. Claro. Nik simplemente, porque ni pues bateixa programa, bai, programanik, baina pues gatuk hori, pues oso kuadrau egeaukoak, Plan... limitado, bai, pues nik ezautzen dut lau ero bost teknika bateixa idazteko, pues hori. Da, claro, da bera iaten da de repente esaten da, buah, hemen ez gatzu okurriue hautresi jutan etxezun bitxartin, hemen, da esatezu, pues ez, ez gazta okurriu ez. Orduan, bai, ni betza dut aberazgarri xerala jentiaz batzi, musikitzeko. Bueno, galderak etzauzkeat papelei, baina burure etortzen ziztek, más o menos neuzkeanak. Orduan, adibidez, hemen askotan etxeaten galdera badek, konposatzeak orduan, ire talde proiektu danetan, orokorrin, baina egunek proiektuken erantzun nahi gehiago, baina nola, prozesuen nola haudek, ibeti riff batetik gazteaiz, melodi batetik gazteaiz, letra batetik gazteaiz, eta galderiei sakontasun pixka gehiago manez, gauzek etxin atatzetxe uste eta geo lokalin juntau, ala lokalin jam sesion batzutatik erten izen dibe ideiak. Ni pentsen dut, mundu guztik erantzun bardin emongo txuletara. Normalin bai. Ba, bixak, depende, osea, de todo tenda. Baina, bai, nik, segun ze ideak asun buru, nik orokorrin askotan naiz eseten dut igual zeo zer bai etxetik erun. Porque, pues askotan, hone gauzak, pues, experimentazio itxik urten dabe. Azkenin, zeo zer ez da nin, ez tozuni nahi oso simpliein, sin más, pues, alako ze musik entzuten dobelako eta usiak abelako de referencia, pues pentsatzen dut bai idea bat eruti etxetik oso basiku bara be, en plan, jo, yo que sé, esasen que
Konpas bi hiru lauko eta gero bat 7 lauko. Eta en plan, da hor patroi bat, ja. Ba, como, da gero hortik ja jam sesion total. Baina, como zeo zer eruti, niri bentsat beti lagundu xazta. Azkanin, ez que bestela de zero, Ja. ez que pentsen dut lengoa juten gazela, porque de zero etxen baro bideaik euki baik, pues ja bat eixik beran manexak eukiko rau, nik neuritakat, eta orduan, bat eixik joten barau, bere gustatenako lauko bat. Eta nik aurretik etxin más o menos joten duten estilok hori bat, pues gauzak ez dabe nire esperientzixan, Gero gention gora, funtzionatetzana super ondo, nire kasun. Zeo zer, idea oso txikire maparabe, naxerot euki. Eta idea hoxek ideia harmoniko izatetxuk, ideia melodiko izatetxuk, letra bat izen egeik. Nire kasun, bueno, ni personalmente letrak zero patatero, baina ni pentsatzen dut gexen bat, seguramente, riff bat más o menos montata. Super simple bara be bai, a ver, yo que sé, batu. A ver, tendan. A ver. Entzuten da, gitarri. Bai. Vale, pues, batu, ba, justo lehen más o menos esaten eguan amorun. Pues, adibidez, balako, Vale. Pues vamos a bat biru, lau, bo, 6, zazpi. Imagina hori. Da, simplemente, pues, ahí te sa. Yo qué sé. Olako zeo zer. Eta en plan, venga, eta hon, batek zan gora, buah, niri peat ez da izer, eta niri peat ez da izer. Ba, bueno, pues a ver. Baina, ni pentsatzen dut nire kasun bentsat prog musiki asko gustaten gazta. Ez da garzetan metal izan, orokorrin rock eta fusion, Bai. ba, progresibu teolan. Ba, hori, azkenin gexo bat izaten dalako, como zeo zer pentsa, ba, interesanti betxantzen gatzune, ez? Akorde aldaketa bat, ez da izer bat. Ezatezun aziratik, jo guaira. Da gero, pues hortik, pues a fliparse bakotxak aldaben morun. Eta orokorrin. Akorde progresiñoi bat baino niri bentsatu beto funtziona izazta beti. Orduan, Igual, kontzeptu bat, akorde progresixo bat aukeratu herrin gexo aukeratzek adibidez, kasu honetan bezala kontzeptu ritmiko bat, eta gero hori era ezberdinen aplikatzen duen. bai, ni pentsatzen dut seguramente orokorrin baientz. Pero idea oso bat, ero lo que sea, baina bai. Eta teori musikalik badakik, badakik... Bai. Eta, esan. Ez, de hecho, orokorrin, da igual hau aurrera guabe, igual honeaz gexo errepikakona, baina ni pentsatzen dut nik eta orokorrin gexen, gitarran, zelan ikasten da, porque azkenin niri pasatzen hasta pues, pianun, pues do noti, beti de do, porque beti leko bardinen da, oktaba bat gora guero beraua, Bai. bi tekla baltz bakar goxan, behian dana dora. Bai. La gitarran pues, pasaten da, pues do, pues hau dora, hau bebai, hau bebai, hau bebai, sabes, orduan, ez da beti do, baina zein. Ez, hori pasaten da, tablaturan laguntzan di bat horretxetako era, porque nik klasiko etxeno banin, pues eskotan pentagramak irakurtezen duen, eta hori inoiz pasatezan. Pues hu claramente ikustezen duen, do, igual amen, eta berez, jo que se, eta berak nahi ban, amen joti, porque urrengoko movimientun, pues, asko zerrezagoa zan urrengoko akordea joti. Eta orduan, alako, nitzako idea asko, limitazio itxik azten di. Como, neure buru limitatea, no, ba, jo que se, akorde, progresiñoi bat pasaten dana jonikotik lidioa, akorde bardinin. Eta bakarrik jonike, pues oktaba baten barrun, en plan, eta gero, lidio. Eta, en plan, hoxe, limita zeure buru, eta, a ber, eta azkenin nik hor betxantzen gazta, idea kartzeko eta aurreratzeko bizka gitarran importantirela. Porque bestela, es que gigantire maztille. Azte masa... Ez, porque sol mayor... nun. Pues
sol mayor danara, orduan. Ero esaten du, pues, bakarrik amendik trastetik ona. Eta, jo, hori ariketa bat etxen honitxan, denboran zir. Bat imagina, do mayor ramen, ez da? Bai, Hau posturi danak zautzen dugu. bai, Vale, forma mi. hori da, baina orduan, do mayorrean da zen akorde danak, arpegixo danak, baina amendixek trastetik mobiu baik. Aha. Porque dicen que... Hori bai, baina danak leko bardinen azti, orduan... Orduan, hor, tonun topazen ken akorde denak, pues, hori, mastileko leko bardinin. Adibidez, hau, arpegixu, super gitxik usten da, osea, como tal. Baina, bueno, baina nik hor dakazu, pues, hor joten baza, pues, da sol mayor bat agertzen bera, ba, bueno, ikasitxak azu. A ber, berriz goizak, zein deken, lan, hau ja nire frikismo personalatik, en plan, Ez bai. forma de la bat egin dek. Solo En hortan. plan, claro, azteza, pues, nik esatetzen hori burai, pues, hemen txe tercerin barrun, dotik mire, Bai, hemen formin barrun, dana hor barrun sartzi, ez? dana hor txe. Zordun, bueno, vale, hemen nota bat eskapate da, bueno, Bai. re, tonikan hasitxe, Mhm. gero, ni tonikan hasi genke, segurreko Bai. batire, baina diz fa, baina, fa ez dakau hemen sokan. Da, ja urrungo Orduan inbertsio, bosgarren soka. inbertsio batea junbikoa, ez, Vale. baina, zigarren sokatik. Vale. Badotik aztenga. Falado, bigarren inbertsio txik, da hor posturi topa. Mhm. Pero sol, pues retik sol zirre, bigarren inbertsio. Bai, bai. Sin más, hori de, pues, denbori dedikati. Bai, bai, bai. Ah. Ostia, ariketa hona, Ariketa hona, Eta hori, pues, do mayor bat jozinken leko danetan. Mhm. Hori igual ikaslintza, niretzat edo, ikaslintza hori kopia ingo, jat. Bai, Jo, guapo zion, Dion, guapo zion. horre gauzak importanti, ero triadak askotan super aburridu morundi, baina bueno. Baina jakitxi maztin, Ja, bai. en plan, denbora guztin, pues en plan, do. Bueno. Soño politxo kurten dabe. En plan, guaira. Denbora iruten dabe, bizka mierdire, baina, bueno, momento mateneinen bire, así que... Latza. Eta, erabiltzek espezifikamente teori musikalakin relaixu dauken zehose komposatzeako orduan, adibidez, horrezan dek ez, major eta lidi hor interkambio modal hori eki erabakitzek eta jazta. Eta hori dek igual kantu hori sortzeko erabilideken erramientie. Askotan, niri bentsat askotan gexen kostaten gaztan gauz izaten da hasierako idei, ero idea base bat morun eukitxi ez. Behin idea bat eukitxe, pues bueno, pues tirasen, que aparkatu, es que asko desafinazta. Da, lasai. Ahí va, cambio. Se soka puskatu ala? Bai, bueno, no. Pasate. Bai. Vale, da, igual pixkat atala hau amaitzeko geho, evidentemente, edo zin gauzaka komentatu negaldimaek, libertade eta naukek. Hori zer, de musikman bat? Bueno, Sterling, baina bai. Enpute semie. Petrucci... Enpute semie, tío. Brutalara. Siniste, ja. Bai. Besti txarbel batu ganaz? Bai, besti bigarren eskun erosin eban, eta... Da brutal. Egunerokotasunin joteko, Naxarot hori... Naxarot hori, porque 6 okaz, pues, komodua sentiutena. Hori zazpikoan da. Bai, guaira, da joteko la hostiara. Bai, baina... Baina, mastigin eta mobiuteko, Naxarot 6 okan komodidadi euki eta... Da hori, atalau pixketa amaitzeko esan bernean, batxe dekela galdera estraiatako bat, men. Dek, claro, hiru proiektu batik gaiaiz gaur izketan más o menos, imaginatzea beste proiektu batzutan egongo itzeala lehen hau. Baina, bueno, galdera dek simplemente, demokrazia ala diktadura. Ba, behatu. Nabak talde esan,
Da aldimak orokor baten esan. Beatu, sinceramente, gexen harritxuna bena izan da Romesi, porque ni pentsatzen eban, pues, aurretik eraikitxako bateak. Juntzaio kamara pixkat. A ver, vale, buelta, ez, Bai? bueltatu. Momentu bat esente. Momentu bat soilik. Ba, aurretik ja enjako hori bateaz, zelan da, repertoxo bateaz eta asko zitxixaua izango zanela, porque pues kantak dize morun eta jazta. Eta bastante sorprendiu nau, porque zeo zen biraninen hori, super demokrazia total, eta aurretik ja enjera zen gauzak pues berrikusteko eta hori, zero problema, eta ondo. Gero, pues eskenin itxaron kasun, itxaro eta nauga, orduan, pues, hor tranquilagoa. Ja. Eta beti errespetaten pues, beran kantati eta hori, baina... Eta demokrazi, hombre, diktadura ez, baina bai eguan, da batutan eskertzen da, como lider bat oso argi morun taldeku. Eta... Egon nahi momentu bat, bueno, gero esplikako ya, bale? Momentun intentaba ya solo gotxia, etxeak eta aliago nauken, herriperra iriki berdeak. Ez nago gaiatzen. Ez nago gaiatzen. Azkenegoa. Gaina pena, jodeat. Bueno, básicamente, kanal honetan batemate diru botatze honien, batetek prime botatzi erabakitze genin, jotak gozo luk saltatze egin plan derbente, pum. Ikusiro inoiz. Eta, bueno, ba, hoxe pasaude, eskerrik asko, karre, ire prime horreatik. Nahi, beste bat. Ba? Ba, ez que zirtiat tapin izartzen gizton zaile, dio, baina bai, bai. Oindien nago oso guztua gehiago, baina eskerri asko, Jose, hauek bixek zehazta giltzek, bixek hortzaudeek kontuaren jogatzen da, aprobetxau dibe praimi botatzeo, mertzi, xabales, eskerri asko. Geho sartu duzte sorteoa. Geho sartu. Nik ez dut entzuten, zure gitarri... Ja, eske irisa bat jarritien mikrue bakarri. Ja, vale. Da, igual hobe, este gozo idealare izen, baina, bueno. Hori, aitzera zaten, hori, demokrazin, igual baso alaia lider bat, igual taldien fundadore edo... Bai, hori da, papel hori, ez? Esan daik batzutan inkluso hobeto dala. Bueno, a ver, azkenin komodidadezun tuti bai, segun zelan enfokatezun, porque, pues yo que sé, batu adibez, ba, hemen erromesin kasun, pues musikaldetik 100% demokrazia, da, hori, gexen arritxuna benetako gauzire eta oso ondo. Ba, gero adibez, burokrazi xaldetik, pues bai da pertsona bat horrea enkargaten dana, eta, orduan, ba, bueno, ba, beran bentajatakar, eta beran putadik esango du, dana enkarga berixati. Baina, horretxatxik, ni pentsatzen dut, importantirela paperak banatzi, porque azkenin rol asko agertzen di talde bat eruteko orduan. Bai. Eta espara argi zeineke miraben zer, ez, azkenin. Osea, ni neu bana arduradune boluk itxitzeko, ba hori, ba, como, gero rekonozimendu, ero zeo zer, ba bai, nik logiko etxantzen gazta eruti, baina hori, baina gero konsekuenti xan, como, hori rolan euri bara, pues, que me encargo yo, eta... Bai, zima, ni pentsa dut importantirela, bakotxak jakitxi, berbaetxi bat ezbe, zelan organiza. Bai, egizek talde baten askotan, talde bat ez daukekenin igual ez espero gero talde barrun hainbeste gauze egongo dienik, ez? Baina gero konturatzeiz, behin ja barruna honin konturatzeiz hori, bat emate kontzertu lortu berditula, bat emate egin berditula izan deken gestixo burokratiko xeanak, bat emate egin berdula
Sare sozialak. Sare Hor- sozialak. Horra askotan pasaten da, jente asko bara konektata, hori zoroetxe bat amaitzen da usaten. Niko nahi erantzutzat, ez, nope erantzutzat, baina erantzun doblik, erantzun ez da izinen izenin, da gero oztabe, baina beste pertsona baten izenin, eta zani zoroetxe bat amaitzen da usaten. Gure kasun, gure taldien nahiko intergenerazionala, en plan, gaztenak otan lau urte zauzkek, gero batxa daude beste bi otameika urtekuk, geozio bat otamezortzi urte dauzkena, eta geozio bat berrota sei dauzkena. Orduan, otamezortzi dauzkenak Facebook emateik, eta gaztenak Instagram emateik. Eta ni natxo gorre erretixen, nik abazo bat Instagramako akzesu, baina izan, nik ez diat hori lan hori hartzen, baina azkenin hori beste lan batzuk daudelako, ez talde bat. Bai hori. Ez dana pertsona batek eukitzi, baina dasenak ondo banatute doti, nipetzen dut importantirela. Horiek. Bueno, urrengo atalea pasako batxu, igual gainean ni uste jende asko hemen pixket ezautzen jendi honen zaian goala, eta neure bai, pertsonalki. Eta esan barra bat, lehenengo aldixen gitarrezketata konbidau induanean, abala en plan de, bai, baino ez, hola pixkat, ez itzala pixkat zea amateziala, ez? Ego zinitxean nire pare bat bideo, eta zenean, tipo hau, baino bai, elkarrezketa guardiat, en plan, honek kriston egurrez haukek. Ordo asko. Egurre baino gisa ordo asko. Bai, bueno, netzat gauze parekide baitu, ez? Ordu asko sartu baldimezko egurrezio, ezen nire ordu asko sartu zizkoa, ikaini etzizkoa sartu. Orduan, bueno, azteko hori beti galdetzea denaek atalontan, bauken praktika rutina establezido bat, eo zein deken ire praktikatzeko orduan etxeken rutinie. Urte askun bai ukirot, en plan, hau, osea, como super estricto, eta ez dakat aurretik erabakitxako, tipo, zehariketa, baina bai irakat más o menos, rutina bat, zaintzeko bizkat alde guztik, porque, pentsatot, interesak oso harin aldatzen di, en plan, hon ez da izen airot, eta hon hau, eta oso errezan burunde zeo ze deskuidati. Niri, osea, pasaixan gaztetalako, jo que se, jaseko horrek, zelan di, estandarrak. Orduan igual pasatezu, hilebete a fuego, akorde aldaketak, progresiñoik, arpegixuok ez da izer, da gero de repente esatezu, hostia, hau Jason Richardsonen kanti ez da izer, da intentatezu deran plan, nik hau joten eban, en plan, ze pasara. Pero Instagramen behatu, askotan hori, artxibo de historias eta holan. Da ikusi zeure buru joten nazatezu. Ja. Nik hau honez do joten. Bai. Bai intentaten dut, más o menos, manteniuti. Hori, lehen komentatzutena, mastileko hori, ez da izan zan, visualizazio hiero, zelan hori bai, hori praktikamente egunero, pentsaten dut. Azkan nire importantiena la, porque jakitxin hundazen notak. Bai. Eta gero tekniki bai, kasi egunero, eta repertoxu. Osea, hori, gexen bat akatko barnatute como parte teoriko haua, tekniki eta repertoxu. Repertoxu beti bizka flojua, porque denbori juten gazta... Aurreko bizetan, ez? Baina, bai, azkenin... Holantzik, horrek 3 blokik eta bai intenten dut egunero 3, en plan etxi. Minimo etxi, gero baten bat trillati, segun. Pasaten da, Jose zango txutau... Justo esan duten alen Jason Richardsonen nau amalau, XIV bau, Akordatena, zuipikin etxen ikasten eguanin, en plan, ni idea, osea, rollo, casi zero. Doxekan dintzun eban, en plan, mega flipe. Eta orduan, nik ino, osea, eneban plantea momento baten be, como hori kanti joti, porque esan, ideal. Zena, kanta guztire zuipikin, bueno, bentsat ikastea nu, kamara lentan bara be. Zuipikin jen hona. Bueno, praktikateko, venga, ordu, en plan. Venga, eta dale. Bueno, azkanin, denbori pasaten da bitxartin, pilaten sustrude. Beste gitarri, ia lortzen duten gero sokak aldatxe beste gitarri hai. Ez que honek,
Honetak arrenara, kriston alambrik sokak morun. Aha. Super potoluti, ze hau landak eta finata. Orduan hau ez dut erabiltzen normalin on solu joteko. Mhm. Orduan, ostia, kostatzen da, Ba, en plan super soka aparte, potoluki. mastilere potolodek. Bai, baina gexen bat, sokak, osea, Bai, osea, finago batzutak atero zitxaldatzeko, on ipinitxera zenak oso lodizati, eta bastante jodido. Por cierto, Baina bai, hemen, hori. txatin azalduek Manu Aiz izeneko bat, eta esateik, bere pixukide izan nintzen Bilbon, eta orduak zartzetxula doife, esateik. Ai, bai, nebo bai doi fe. Betiku, osea, etorten dan bako txin bat, en plan, gorka kuartun, praktikaten. Bai, oye, es lo que tiene. Hombre, claro, bai. Bai, ondo. Eta esateik Andoni Zudupek, misen abimeko Bai, Andonik esateik, Jason Richardson ikasteko fasie gogorraek. eta ez da amaitzen. Bueno, amaitzen da, frustrazioek irabazten da beni. Bai, nire kasuen ni beste Jason bat egin sartu nitxean sweepen mundun, esan Jason Becker. Becker, bai. En plan, altitude zen movida hori... Es que mastille. Ia lortzen duten, pentsatu deskuriak atela sokak, topaten barot berbetan gazen mitxartin sokak aldatuko etzat. Eta, joteko, ez da aldei. Kiston garaxez jezen, ni hondik hemen itxik. Ni de palo eritxik iaina azkar da, gaina beste gitarrin, eske seguru klabaiko dela pute serie. Da, Tenemos. Habemos. eske zenbaten bora ujo gaita. Buah, nik haukanti... Bueno, ustea ja onena egela gelditzi eta... Nik Ba, kasi urte asko, ariketa morun, eta... soka bakarra aldau erroaxo galdaxo soka hori txita jazta, lantanak aldau Bai, karo. Sol. Ez que, pentsaten dut, hau inoiz gazta pasa, igual zu, hamen mundun gehiago bilitxe. Bueno, ez pentsauen. Da izeatxik, plugine, en plan, soinu bixaltzen da biena, afinadori soratu enge. Ipintxe dan soka guztik, tono eta erdi berauan eukanela. Dordun, hasina altzaten tonu, bai raru txengaztan. Eta, efectivamente, pues ez, ondo eguan gitarre. Ba, etzekiatze esan, Ja, bai ez, oza, inoiz gazta pasa neuri bez. Ze pluginekin nahi aiz? Nabil, oza, neural arketai Petrucci nabil bixaltzen, baina kubasetik eta amaieran dakat limitador bat soinuk espetateko. Baina ez da, igual lor zeo zerrek enjau señali, igual mikrofonun señali sartzezan Igual, eta orduan ba... bai izan daikek. Eta... Estek piratea hori ez, ordaindu indek. Batu bat, hasieran danau pirata, por supuesto. Ez que, bueno, bai, bota. Hasieran modo Jack Sparrow total. Baina gero denboriaz, ba, bueno, azkenin esan eban, pues, gauza batzuk ondion pirata, baina. Bai. Baina, alan, egunero ibiltzen duten gauzak, bai, ordan joan eban. Ez da, pentsatzen gazta, pues, jo, ez da. Osea, egunero erabiltzen barot, Bai. ez da lako inbertsio jandixe betxantzen kostaten da bena. Bai, ulertzeat. Nik egunero ez dia jotzen, baina alare izan pirateako, nik zenbaten zioen, 170 euro dolako zerbait balio. Gero deskontuk topatezu, por supuesto, nik full descuento. Baina... Bai. Barkatu. Baina karuti. Ez que nik zaugeat neuralen, mitiko bandel horietako bat, ez? Plini, Noli, hau edan, arketaipa hau edan azuzkeat. Pirata? Bai. Eta, klaro, entera unitxean hostia, Petrucci arketaipa edan, en plan de, igual, hilean behin audio toolsen sartzen, en plan... Mythic Audio Tool. Mythic Audio Tool, eta pagina de los rusos, en plan de, piratea itzeite, eta ez dibe piratea guendik, tío. Ez, soldanotik ondion batik ez da borten. Ez dibe piratea atzero indik, da, malan, kauen, dios, nahiko nahi diat probau, baino, pobri nauk, tío, eske pobri nauk. Nik kubasen, pues,
praktikamente dan atakat, en plan, piratea eta, baina gero adibidez, noli lehenak esen erabiltzen eban, en plan, de lejos, eta ordan join eban, eta Tim Hensonena, pentsen dut ez dela bez pirata, ez da, hori ez da baran piratero, ez? Ez ziok. Ba, Tim, Baina, ni hor ondo informauten atxo, ez ziok ez. Azkena pirateo zerena goirana. ba, ez da izoki ondo ipinitzen, bueno, que más da. Bueno, Tim Hensonena eta Petrucci bai ordan june ban. Ozenin, bueno, osea, baldin bara ibilin gotela, pues, Ja, bai. gazta bez, kostaten... Bai, da, egizek batxezea personal bat emateikela, ez en plan, como... nik... Zer esan? Ez, en plan, zea personal bat ezela emateikela, rollo, eu ondo sentitza izela, hau erosin diat, baino ondo ibiliko jatelako, ibilingo jatelako ezela. Bai, hombre. Osea, Espainitzan seguro egongo erabiliko nebanik, neban erosiko. Da parte justo, nire kasun, bueno, ikusi leike, osea, akate Petruchin gitarra signature, Puga signature, amendakat beran pedala, en plan signature, osea... Pana izela, Petrucci... Tokaro... Petrucci... Fibra sensible. Bai, urte asko askun. Da, bueno. Zuzenin ikusiko guan, ez? Tio, Bilboa eto zen, entradak erositzen eukan eta kanzelan ben, kontzertu. Fuck. Galdu neban. Bai, ja. Nik ikusi nitzean, Landrin Theater ikusi nian 2006 izen daikek, bai, holako bat. Eta gero baita 2018 no izen daikek, G3 etorri eban. Hala, kien pudiera. Bai, eta etorri... Baina bai, ni, osea, ni 18-19 urte uki arte, nitxan Metallica Avenged Sevenfold fanboy, Zaskanin hor urtitan, urte zenbat urte biko neban ba, gitxia, orduan ba, hor niri hori dana, me sonaba a chino. Orduan, ez pasan Metallica erolako zeo zer. Ja, etxean tire Pero lleno. pues te arrepientes, pues bizitza guztirako. Hau dator, Guzrigo bandator Noiz, Bilboa, Azarun. Vale, entradako aldago da. Nik erosi mirot, baina bai. Bai, ni horra jungunok fijo. Ba, Aristokratzekin? Bai. Azaroak 14, esate Andoni Zudupe, puto friki. Makina, Andoni, makina. Postabe, Ni jungunok, Liniko bardinak topako ga. Fijo. Bai. Hori itzinde galdu ezko hori itzinde. Estamos. Ai. Vale, ba, emaio altitutzi pixkata galdi maek. Betu, altitut ez da, osea, ez da gatideak, baina besti hau, Jason Richardsonena, 14 hori, supuestamente, freskoa guakat. Hori hasi nitxan alan, en plan, ikasteko zuitik netxen de kasual. Eta egunero, en plan, dale. Da, eskanin ba, bueno. Ez dakat praktikata, baina hortitu gauzi. Horre gauzak... Eskerrak. Zuzenin jo, pues, en plan... Eskerrak ez da praktika, me cago en Dios. Baina bai egarten da fluidotasunin da, osea... Bai. Horre gauzati askanin, pues... De hecho, azken aldixenen bena askotan aipau diaten gauzeak, zuipikin edekela teknika oso desagradecidoa. En plan, kiston ordu lepo sartu hor diskok, eta eote baldin maiz, egun batzutan igual ez, baina eote baiz, hilabete pare bat. Gabe, atxea berrez hartuko xok, baina me cagoen dio. Zartzen gatzu La Venada Blues, eta buelta txesunin, Horiek. jodiuteza del todo. Horiek. Vale, oin galdetu gaiat, ire teknika favoritua. Gexena jotzie, aitzie, gexena gustatzen zaren teknikia. Ba, super basikure, baina niretzat dut alternate picking.
bai, alternate picking apelo. De niri pasaztan, nik ikasirot, ez da izotuzun, Keu Agirretxea. Bai, Ondarroko sonatzen gitarristi. bai, sonatzen Ba, nik Keua zen jot, gitarra elektrikutik, pues, hasieratik, Universidade arte. Eta urti joten, da de repente konturatu zen, pues, ene banela etxen alternate, en plan, zero. En plan, dana ekonomi pikinez etxen banela. Ba, berez, pues, soki aldatzen emanin, hasta bera, en plan, bera, gora, bera, bera, gora, bera. Da ni horretxetan nuan akustumbrata man. Eta goruzkun badana gora. Eta ez estan, hostia, hori, da nik, ni idea, pues niko lantxen joten dut, eta metio lantxen jorot. Eta hasi nintzen praktikaten, hostia, kosta, eta ya en plan reto personal amorun hartu neban, como, pillakotzat puntu. Eta, bueno, en plan, ena la hostia, baina en plan, ondo, hasieran konparata. Bueno, nei personalkinin esoiat ekonomi pikine baita alternatiba. Irutzitek ekonomiko eke horrek errestasun ematesola azkar jute horri, ez? Baina soinun, en plan, tipo hori metraiet, en plan haue. Hori en plan, Hori bai. entzutezu nini garten da. Niri pasaztan, honeaz, Petrucci Metropolis. Ez hau tzu, hau solu. Ba, karo, da zan en plan, como sonate mana metraieta, en plan... Atake hori. Da zan en plan, fuah, que guai. Eta, da hor duk sartu, eta, bueno, más o menos. Ondion, kostatxan gazta, Osea, gauza batzuk, jentezko erentzako igual basiko hauak dizenak, bai garten dut, alternate etxen, geixak kostaten gaztela, ez toztelako natural urteten. Claro. Bueno, ena bez, ena geixai raiaten hamen puntu bez. Ados. Bale, oin galdetu behat, ikasten jarria izen teknikan bat, eta asko kostatu zegena, igual alternate bea aipatukoek, baina beste teknika bat aipatu beharko goan ikasten jarria izen eta asko kostatu zegena atatzia. Justo kontraku, legato, asko kostaten gazta. Kostau ala gustau? Kosta. Bai, Gustabe hori. Baina kosta. En plan, eta lik batzuk, estuixaten barot, like como tal, bueno, osea, jonik, Baina improvisaten eta nazela, como, ez da, beti pugai emoti urtete ez da, eta ena komodo sentiuten, en plan, hori hor lagate morun, eta talón de Aquiles. Como, adibes, konponiuten azela, zero. Esto está urteten. Beste hartetzen, ez? Nik adibidez, nola alternate pikine etxen oso txarra nauken, nik legato asko iteat. En plan, hori. Baita, igual bere garaxen hori asko, oitura hori hartu nialako, incluso eskua gabe, Ja. da, más o menos soinua eta, ez? Igual ondo ez, batzutan, baino... Da, azkenean da hori, ez? Igual, ikasten nahi eizen momentun komodo zerrekin sentio eizen horri eustexo eta hor jute eizen. Nik batu, honez asune, nik zui pikinez etxene ban, baina... Hau, tapata. En plan, asegurateko notak ondo sonaten Ondo jotzen dabela. nahi aizela, ez? Honeaz bakarrik lagundu txezule, hori barden txeran. En plan, ez da dut, legato... Batu, Jack Gardiner, Bai. kontzertuan ikusten egin jena, ni beran fan atarut izaten urte asko. Eta... Estu izaten barot, bueno, joneik erolako... Pues bueno, estu izaten barot, bai, urtet ez da. Baina nire kabuz, inoz ez da tiraten horreta. Manixak eta oitxurak. Bai, exactamente bi hitzeko xeitu, manixak eta oitxurak, tal cual. Vale? Oin eskauko ea, testa, tapinaren testa, bueno, hiru testa aukera eulik etuk, baina imaginatzea tapinaren testa ingokela, ez?
Esto, bueno, ez da arazoik, ez dut asko erabiltzen, porque, o sea, nik tapiñaz dakaten, bueno, arazoik, personalmente, como concepto, Baina, Ojo, ez esan berdaken, ez, adibidez, niri, en plan, ena bat raiuten, en plan, estilo Van Halen eta holan, ez gazta guztaten ixebez. Eta, ordun, pues bai erabiltzen dut, baina gexon bat erabiltzen dut, bai, jo, kese, estribillo bat idazten, eta, pues, akordeo geratzezu, eta, de fondo, da laguk eta txeko, en plan bai, ero arpegixuk laguntzeko, baina hori, oza, como tal, pues, en plan, ez dut zekuletzen. Arpegixuntzako, bai, oza, hori izatzu, kaso bakarra arpegixuk, ba, hau Borja Mintegiaga, Bai. Borjan estilo olako, olako gauzak, eta, bai, ero hau, hartu, batu praktika morume bai, hartu imagina hiru akorde nahi zuzenak, oza, beste, ba, imagina, Re menor, Fa ma 7, eta La menor, zazpi. Eta pues horrekein, baina, pues, eta en plan, dalan eta olako likak, ba, bueno, en plan, jolten zazela. Olako gauzak, bai, gustaten gazta, en plan, Sobarra da. hori txulu, en plan, puntazure. Plan, botetzak como tak. Horretako bai, gustaten gazta adibidez. Eta mitiko adibidez plining erabiltzen tapin mota hori, más hori harmoniko... En plan, Hori. zelan da? Bai, hori txulora. Hori oso guapazioak, nire hori... Eixek, ni igual hasieran tapina sartu nitxela rollo Van Halenesko edo goetasunak Gorosabelenesko hortatik. Bai, bastante gorosabel zan hori adibidez. Baino gero egixedek, ostia, juneuela deskubritzen tapinek zenbat eman aldiken, ez? Incluso mitiko erdi, bueno, eske ez tek tapinere, baino tek hemen akordea jarri eta justu Bai. zea harmonikukin jokauta erdi tap zea horrekin hori oso guapo. Olako gauzak. Teknika hori oso guapo zio adibidez baita. Bai, Bai, digo, ira. Vale, ba, oin galdetu behaten naek, a ber, bueno, bi eskutako baten, beste bietz bat eukitzeko aukeri eukiko gogoan, nunda zeatik. Batu, hau galderi, pentsa inoan, porque bestela, ni bezala deskolokata gatuko nitxanela. Seguramente, atzamar txikixeta gero, Beste Porque- txiki bat. pero handixagoa, feo gehatzen mara, bueno. Mejor útil y feo que... Bai, baina, osea, es que, claro, es que ezin jau kompara, baina, justo, beraz, Jack Gardiner-rea zion nitxanin berbetan, hori da, komenta gendun, porque berak zedeman, esko txikixatakat nik ez da izer, ez dan, ostia, osea, nire eskure, baina, txikixe, en plan, mundo guztik ikusten da benien danak zen da, en plan, ostia, baina nivel txikixe. Bai, ja? Osea, gauza asko, ez dizenak oso gatxak, en plan, directamente ezin, osea, tipo, hau etxi, en plan, ja bizka kostatxan gazta, porque... 3 notas por cuerda ez orduan, ez? Baina, braua. Hori, en plan, bai, baina... Baina goraua mastillin, hemen geixak kostaten gazta. Da ber, gero, haitxezu ariketak eta pues, zabaltzezu, pues, en plan... Baina lan dabe, bai egartezu, gauza asko esatezunak, jente askontzako simplit izenak igual, esatezu, kostatzen gazta, ero akorde handixak eta lako gauzak, se me hacen bola bizkat. Ja.
Orduan bizkat gexal. Ez tirati, kontzertu etorriko. Earki. Bale, baina, atal honekin amaitzeko, de todas formas, beti, ose momentuten nahi baldin bakegu zeo zer apuntau, nahiz da, entre comillas, atalez kanpo egon, botalegek du da, plan, problema gabe, Baina, claro, nola txuleta etxe baten eskure, neuren itxik pixkat, sobre la marcha, asuntua ematen. Orduan, atala amaitzeko jaten azkeneko galderaek. Ire ustez, zer de gobe? Gitarra hon bat, ampli txar batekin, ala gitarra txar bat, ampli hon batekin. Kontekstoik bara, ero orokorrin daneako. Hasieran, berez ez diat kontestuik ematen, baino nahi bak eukaukera kontekstua, edo kontestu ezberdinetan erantzun ezberdine eman. Zuzenin, gitarra eskasa eta ampliona. Vale. Porque ampli eskaz bat, osea, ja ezileike zuzendu. Eta, bueno, azkanin zuzenin, inoiz esango 100% komodo, orduan, bueno, bizkat. Ja. Baina diez, ez du dixun, beti alzun inein, como, dei bat grabalda batea, ero nax eta ampli eskaz bat entzun, ero reamp eta lako gauzak. Betzen no, gitarra hon bat, ez du dixura konexio gane la. Komodidade hori, ez? Baina zuzenin, fijo, gitarra eskaz bat eta ampli hon bat, Ez ka, adibidez, Ekaiz Garmendia, lehen beltzago Ekaiz Garmendia esatezian, zegate zonatzi egin, tipo esatezian, ik gitarra hon bat hartzeak direktun, naiz da ampli txarra auki, ampli hori mikrofone hau aldek, eta gero, segun tekniku zemateo marabila gein lizkeken, igual ez dik sonido txarra atatzen. Hauan, en plan de, bale, ulertzeiat zezan nahi deken, baina nahi emaiek 3.000 pagoko mesabugi bat, eta hor nahi deken egin jokoiat horrekin. Nitakat amen ampli bat, lenguzo bat, azizanela gitarri joten, eta gero lauan, Weston, osea, marki, inok ez da usautu, eta gitarra bat bebai, desastre bat, gitarri, la Weston, eta hori amplixe, alaku, da igual zetxezun, osea, ez da erdi desenti bez, osea, ez ileke isein horreaz. En plan, dana txarto. Ja, bai. Hori, no hai mago hori aldaben ikarregla. Hori, nik etzet klaseik egon mandeken, baino nahi peinoen etortziztegi ikaslik gitarrikin, eta joa, esateat gitarri ikustexok, eta eske gitarra honekin ze hostiaz nahi deken. Bai. Esan nahi deat, bale, gulertzeiat ire lehengo gitarri dala, 10 urte dauzkek, eta ire gurasuk estiben nahi 300 pagoko gitarra bat erosi. Baina, eske batzuetan hasta obszenu irutu zitek, en plan, mitiko, mi bat jotzekela da hainbeste bariatzeik. Bai. Tekela, en plan, de baino, eske hori afinaute ziok, etziok afinaute ze pasatzea hor. Ni Exagerau, nik udan emoten dut klasik, batu, behin ero behinen jot musika eskolan baten ordezkapen bat, eta udan emoten dut klasik, Sorian, kampamento baten, baina, osea, musika de gitarra, teoria musikal, eta komposizion, eta holan. En plan, serio. Eta, claro, etorten di batzuk, pues, nivel altuaz, zazkenin Espaini guztiko jentia ator. Orduan etorten gatzu bat, beran aita melendin launerana, eta orduan gitarrako klasik emotetzala, pues, zaizeinek, en plan, super top, eta etorten gatzu beste bat, pues, ikustezu hor gauza bako txesatezune. Es que imposible, o sea, imposible. En plan, botoi bat, o sea, potenziometro bat gira eta, o sea, baina, o sea, nivel esileikela izo jo. Bakarrik zaratia atatetan bela gitarrik. O sea, na. Ja, esken izabat hori, ikasle bat 8 urte zauzkek, 8 urte bere lehengo gitarrie, eta Harley bentomat, oino, plan, txikixe gainea. Eta esatea, mi hori jotzen bakoitzin, en plan, jotzetxik mi, fa, mi bemol, eta tanak, en plan, zea iguelin, eske, increíble. Eta, klar, gitarra horri, pixke zapaltze baldin matxok, ahaztu, en plan, ja, ez dik sonatzen zona huerdun bezala, eske... Estremuk daz bixetan, eta... Bai. Ondo bat dik horreia, imposible. Bai, baina, geixen batezan jatenak, en plan, dekeziok hori, etziok prohibiute hori. En plan, eske zein hostiak ikasi berri adibidez Weston ampli horrekin, ez? Zein merrai. Eta gitarri bebai Weston, a la par. Eske mitiko pack 100 euros, bai. gitarra pugaz dana, ez? Prestigiosas, gitarras y amplis Weston, inoz estot bat ikusi bizitzan,
Eta, hori, eski ezin zen jo. 5 selektoreko pastilli, 3 ez ben funtzionaten, hasieratik, eta bat zarati zan, bat zeukasun, eta... Ja. Bueno, erate oso zehartzen itxik. Entretenio galdi jendi favorez, bitertin. Kago, ba. Libertad total dauek. Gero arte. Bai, zehose, politxe. A ver. Bueno, bat ematek zehose esaten barau, nik ez dakat txatik aurre male, nik ez dut ikusten, ez dut irakurten ize, orduan ba, sentiuten dut. Afina zinoi, barkatu, soka barrixe. Gauzas que gertan. A ver. Afinadora. Vamos allá. Ai, desafinaten bara, sentiuten dut. Bueno, por arte. Más o menos. Eta, a ver, zeo zer... Kainerua igual. Ai, batu, zeo zer... Politxe batu. A ver... benetan bat ematzen zeo zer... Zemara, sentiuten dut, ez dut ikusten. Opa. Barkatu txat, buelta un aukelako, da usteiat moztu diatela gauza ikeragarri ehar bat. Jendie txatin txaloka, en plan, bai.
Batu, hori beste gunin idatzi neban, eta guzta, politxe. Osa, guztaztan zelan gatu zen. Bai, nik zati txiki bat atxue bakarrik amaieran, baina usteat. Eta, en plan, bi parteri, doble, baina bueno, erdi xomete. Ondion ikasten nabil, baina, bai. Zer, mitiko gitar pron konponiuteko zehoz eta gero ezin jo, ala... Neure bolan, baina, bueno, lento konponiu da, gero. Azkenin, kostaten dango betza bat, norberan gauzek ikasti. Ja. Gero aurretik jorot, ez da izautzezun, Julian Leitch, Ez? Julian Leitchen pasarte bat. Sonatze zi, un laje esan Logo bai, baina, iskat fail amatxure. Baina, bueno, en plan... Bueno, Batu hau adibidez, arpegisu praktikateko brutalara. Da hor ba... hor parana. wow, Baina, wow. horretik, pues, ikastezun gauzak eta gero akordate zalantzin, hor da zela. Baina, espakazu asko praktikata. Joder. Gauza, esan baiat, bier goizin etxean noiz jaiki egon hauken, baina jaiki eta lehenengo gauzie praktikatzen jarri egon hau. Benetan esateat, en plan, ditu, ibezelo jendik motibatzen atxik, en plan, de, hostia, beran, eske praktikau errazio, tío, eske la polla, tío, increíble. Benetan, chapo. Uf, Ba, ni beti xana orokorren desastre etxu, eta de repente topanan gitarri, jota, bueno, en plan, pues, salía, bueno, joten zenin, zile bajaten dut bizkat, komodo bateko, planun ez da inondo gatzen. Da bai, da ez da, pues, palante. Earki. Ba, guazen ja azkeneko atalakin, eta, bueno, ja igual, lehen esan dietan bezala laugarren atalea isi inoiz ez gaitu gaiatzen, baina, bueno, igual, atal honein hasi horretik galdetu baiat pixkat erromeri taldea begira. Pasio kantun bat, esatekena, coñazo de canción, jo berdiaten, en plan, untza jo berdia, doi mierda zarra. A ver. O sea, bueno, a ver, saltzeo pixkatatik. Zetak odio eterno. Odio. Bentsat, errezatik. Zein jote zue, Errepidean. Bai, Ba, bueno, jente askori gustatzen gako, orduan a tope. Baina, ni personalmente, eta gero hori, pues, untza, pues, kanta bat, sin más, baina, pues, ikastezu hiru eta esatezu, hostia, bardinati. Literalmente. Ander Zubillaga ezautzek. Bai. Ander Zubillagak untzakin jozetxean kontzertu batzuk sustitutu bezala. Eta tipoa esatezial, claro, ikasi zian etxaigatze bat kantu untzenak, eta batzutan, en plan, etzaukean argi zeinuan zein, ikesateken en plan, danak gradu igualakin, progresio oso antzekuak, da. Tono bardine eta progresio bardine, en plan, 2 por 1. Ez que, nire burukin pentsatzen azten hau, eta nahi guztauko zitean bat, olako talde baten udan zier kontzertu mati erituzitek oso guaxi izango gala. Baina gero bat pentsatzean, baina, ostia, kantu batzuk jotzin ze pereza bango zian, tio. Eta 3 ordu kontzertu. Bueno, hori nintan mal. Zerbeza batzuk... Segun ze kanta... Batu, on hori izazule, inoxein izan dut, baina benetan espaldi izan, nik
jota gero, atope. Baina jo aurretik eta jo bitxartin, odio erati, Bai, gexen bat, eskuk pegajoso gatzen gaztelako. Eta ez que ez dut ondo pasaten joten. Tonteixa bata, askorentzako iso gora, kriston tonteixi, baina niena gusta, en plan, como, pegajoso morun gatzen gaztan mastille, da, A ber, nik esan behar bat, jotzen hain aukela, ez diatela asko eraten asko gota igual birra bat, jo aurretik beti iruditzeitu hiru kaina. Eta depende nun, ze grau, egon gitxean aurreko udan jo ginean brinkolan, eta iritsi gintuan brinkolara arratsaldeko 5:00. Eta gure kontzertu hasioan ordu bat aterdian, gauean. Imaginau, atxaldeko 5:00-tatik, goizeko ordu bat aterdira, zenbat eroituan. Guri hori gruben pasaskun, karo, bizkat plinin leko bardinin. Karo, bizkat margina eta zera, soinu probak amatxu gendu neu erdixan, super goxa, por lo que sea, eta gabe arte ez da kontzertoik, pues horretxean zerrata. Ja. Pues a ver se mizun. Ja, Bai. eske ez dago aukera askoz gehiago. Bale, pixkat ire gusto pertsonaleta pasau batzuk, azkeneko bat albezela. Orduan, oinen gotxeat, 3 galdera, naiz da txuleti ez euki hauek oso argi zauzkeat, eta dituk 3 galdera errazak, baino aldi berin oso zailak, bale? Talde favoritoa? Claro, betiko... A ver, históricamente, seguramente Dream Theater. En plan... Osa, ikusten da, eta argira. Ez que azkan bidizko bixak ez gaztazko guzta. Gero, gaur egun, seguramente, periferi, eta erra, ez da izautzezun? Erra, Gasteizko erra? Ez, H-Bike. Bale. Zautzezu. Ez, Etxen dabe. H-ekin ez zautzetxean, ze justu Bai. Gasteizko taldea ditu. Gazteizen guaz joven behin akordatena. Di en plan, oza, metal, ez azkuzoka, metalcore gent. Baina ez da, rifak super interesantik etxan gazta. Tipo, a ver, ya zeo ze okurruten gaztan. A ver. Vale. Hop! Zuten da. Bai. Tipo... Lako... Lako rollo, en plan... En plan, nolako horri teknikero... Baina... Olakuk, me mola asko. Dari, gero periferi eta Jason Richardsonen musika instrumentala. Horre, seguramente gaur egun gehixen entzuten dena Jack Gardiner, periferi eta erra eta Jason Richardson. Hortik nahizune, borratxaz. Vale. Pixkat konkretura, en plan, gauze zeagatik konkreturago, diska favoritoa? Ez que, behatu, hori, pixkat komentaxo zan dau, poser. Baina, beti nahi esan dut, como kantak deskubruten jun disko bat osoi baino, baina, bueno, bat esan behorot, periferi iru, betiko, Marigold eta honek kantak da zena, pues, a tope. Ados. Eta ja, konkreturago junda, kantu favoritoa? Ostra, bai, igual Lune, periferine, balada... Zautzezu? Ez periferi bai, baino ez diet asko entzun ez da. Ez dakar ez gitarrako soloik, ez ixe virtuosoik, ez ixe baina... Ez da, osea... Transmitiutik. Ile bidarkandi. Osa, no esan, askotan, pues, igual, da, eta betu bat ez, John Mayer pillo bat entzuten dut, pasada bat entzuten dut bai. Osa, me encanta. Bai, askotan ez ateste, pues zuke piru-piru, ez da izer, gero, jadibes, holako musiki asko entzuten dut.
Galdera hau usteat oinarte ez dela inoiz, baina iri egingo jat, ze usteat ik erantzuten jakingo gela. Sonoridade favoritue en el sentido de modo favoritue? Bai, Doriko eta Lidio. Bai, Bueno, de hecho, o sea, claro. Ez que ez dik taureik, ez dik pentsaure, A ver, teoixi jakin gora benantzako, hau superro bizu izango gara, baina bueno. Osea, zukartzen bat zu do mayor, Lidio, laugarren gradu, sostenido. Do, re. Hau ez? Eta la menor Doriko. Osa, nota bardeinati pasaten da, pues. Mayorrin behatzen bazu, pues, pasaten dago, eta menorrin behatzen bazu, relatibu, gaz? Doriko. Orduan, tonalidade bardinin nota konpartiuten dabe. Orduan, oza, nire burun logikiakar bisa guztati azkenin nota bardeinati, diferente jota. Ados. Vale, a ver, oin galdetu goiat, ire Dream Team, en plan, zein de giretzat alineazioik onena, ze irizaten maiatoin talde bat sortu berdekela, eta nahi baldimak euk taldin parte izango hain, zeuna baldimak eu ikusle bezala, Ikusle. bota Dream Team bat. Gitarrista Jason Richardson eta bateixi Luke Holland manteniun gone ban, Vale. fijo. Ja batea etxen dabe, horrek bisak batea. Gero... Bastai, es que igual... Es que claro, eskat koherentzi jokitzeko. Bajisti Simon Groove, Plini bajisti izana. Vale. Porque, o sea, ikusten mazu gaur egun da zen fusion prog diskuk danak bera grabarau, o sea, lokura bata. En plan, beran diskografisi. Kantanti periferiku, Spencer. Eta beste gitarra bat, pues... Es que potru biri Jason Richardsoneaz sartzeko talde bardinin, en plan... Segitzeko, baina bai. Estai, ni idea, Jack Gardin Herrero igual. Este estilo bardine, baina bueno, pues a ver lo que sale. Seguru zeo zein ozea dela. Bai, hori, o sea... Vale. Ikusteko falta zaigen kontzertu bat? Dream Theater. Talde bat nahiko ukena behaiekin jo, plan festibaten edo kontzertu baten plan kartela konpartiu? Batua, justo, no pentsan dut, bai, periferi. Porque azkanin super mega frikixati musika mundun da super punteruti, da, ni pentsan dut super interesanti izango zela. Aparte de eura musiki, pues eurakin egon alixati. Ze artista berpiztu guke? Hostia, inoiz ez da pentsa, O sea, beti izan da como... Hilen je, pues ya está. Pues ya está, ya se puede, ¿es? Ostras! Bueno, Jo. emango txeat nadalimak 3 aukera klasikuk, ditugela Kurt Cobain, Jimi Hendrix eta Freddie Mercury. Ose, hemen gexena esan ditugun 3 nik uste. Eta Dimebag Darrell. Pandera ondo, baina... Osa, ez da izan alako importante nintzako. Batu, seguramente Jimi Hendrix, porque, bat ezbe, ikusitxe gaur egun, rollo, pues, polifia eta horrek talde guztik. Emoten da baino askoz, influentzia gexakarre Jimi Hendrixetik. En plan horrek akordik, zelan adorna, eta hori dana. Orduan, nupetzen dut guai ongo zela, como... Horien baban hor momentun aberria gaur egun. Zeren goban, ez? Ja, avantze gexauaz. Ados. Vale. Nahi nahu buruz mentalmente ze faltazitek. Vale. Faltazitek, galdera bat ez diatein. Eta egin berra zaukeat. Ikusi egin joiz La Resistencia? Bai. Vale. Bakik La Resistencia galdera klasiku zein dan, ez? Nik galdera hori pixket kopia indiat, baina kopia diat nere era, ez? Orduan, nere galderidek, momentu hontan zenbat gitarra dauzkek, ze gitarra etuk, eta bakoitze zema paudek.
Vale, eone? Orden amorunenik, porque, a ver, dakat, zazpi urte neukanin erregalazten gitarra klasiku, ordaz gura, ez da izan bat balixoan, 50 € ero, ez da, idai pestakat, bai merki, oza, super merki. Bueno, hori igual nebak kanpun utzi aldeik. Osea, gehiago zik, galderazik gehiago... Ez que eskurera katarako du. Gero, hau... Gitarra klasiku Alhambra, en plan, hau jaguaira. Baina, ez que hemen ondion bastante txikixen itxan, honek gurasun konture joan ziren, honek ez da ez da izan balixo ben. Gero... Epiphone Les Paul bat, retiratara por ahí, ganbaran, gero hortik funda maten. Da horrek, hori bai, hori izan zen 300 € ero lan, da izan zen lehenengoko elektriki. Gero erosinean hau. Ibaneza, urte gexen honeaz gitarriaz. De hecho, en plan, hemen tatu batakat hause gitarri. Urte pillu na. Kotxaue ja ez da pa'l arrastre. Ja. En plan, kill switch bat eukan eta se fue muellik ez da asko aguantaten, nahi eta barriztu, eskat oksidatara, bueno. Osa, kontzertu asko mondotoneaz, demokrazia urten genduen Galizitxik eta Portugaletik eta holan, eta sufriu eman kotxauak. Baina, bueno, horretxetako arazkanin. Bai, hombre. Eta gero ja, ikusizunak, musikmana eta txarbela. Gaur egun, praktikamente, jotetxoa zen bakarrak di. Eta Ibaneza zenbat, txoja, ez tegezan? Ibaneza zin 600 inguru, txarbela bigarren eskun erosine ban barrixera, plan, zan gizon nauzi batena, eta mudanza baten biban, eta gainetik endu biban. Orduan, barrixak balixora 1000 gitxi, eta nik erosine ban 800 €. Presiona. Eta gehien interesatzi zitekenean nahi, Sterling hori zematen. Bai, haure Sterling bat, berezixe, atabena urte bateako, eta era, da, musikman bat, oza, en plan, musikman Ernibol bat, baina piezo baik. Vale. Baina, karo, musikman danak piezo agarrenez, pues, Sterling morun katalogatara, baina, osea, dakarre, en plan, Sterlingen pastillak di, John Petrucci pastilla signature, egurrak bebai, hau, zelan da, kuello dana batearu, 2.000 €, lexoan. Baina, bueno, ondora, osea... Bai, joder. Nik... Kanure, baina... Ja, bai, Nueva Yorken izen itxanin aurre gurtin, honitxan gitar center baten, eta praunian Musicman hauetako JP bat ezuan Majesty. Hori Majesty forma, egaz? Ni praunian JP bat, sin más. Balizuzkean, $4,500. Lokura bat. Ze pasada gitarra hori, tío. Ze pasada ahí. Buah, da eske ya geldi nintzen, en plan, Egun ematen. Eske hau beste liga ba, ja, ahí, en plan, pasote. Eta ulako bat, nik azkenean nire main gitarra hau dek, ez? Chapman, Gosbret, hau horretu nian 700 € bere garaian, mitiko P-Stock Zomanen. Nahiko nian egunen baten, hori, seguramente Musicman bat erosiko nian, baina eske pobrea, nago, eske bat iruik, eske hori zer dek hori. Hori, honitxan uda bat osoik lanin monitore morun, eta, en plan, sueldun, euneko... Laro behitamar. Ez, euneko eta zeo zer. Gitarra joan zen, bai. Eske... Nizetan, nire ametz baek ulako gitarra bat eukian izatie, dio. Vale? Bueno, sentimental jartzi utzi gozoat. Eta bai galetu behar dela, ire ametzetako gitarria. Nire ametzetako gitarra hoxetakoa, Majesty, ja, plan, 4.000 € balixo dituna. Baina ire ametzetako gitarri zinek. Ba, ondala gitxi arte, esango netzun seguramente, bebai, en plan, Majesty tope gama bat. On aspaldixan,
Ibanez Azeta, baina bai, en plan, lako custom totxo batek, bastante me llama. Mhm. O sea, xango sin como parte metalerutik seguramente maionez custom bat, Vale. baina karo horrepe bai, pues, 5.000, 6.000 euro, o sea, en plan, locura. Hori ja beste mundu eske hori. Eta gero, ba, 6 oka eta alako parte más fusión, eta lakun seguramente Ibanez Azeta bat. Bueno, ez da izan bat, 2.000, 3.000 euro inguru biltzen di, bueno, egunen baten, pues, accesible. Accesible, bai. A ver, dentro de locura batela 3.000 euro erdaintzi gitarra bateatxik. Bai. Baina, bueno. Vale, ba, atal hau amaitzen juteko galdetu gozkiatu hain. Bost gitarrista internazionalki gustatzen zaizkikenak azpimarratuko ituanak, eta beste bost Euskal Herri mailan. Pentsatena, Ba, bai, lase. Vale, a ver. Internacionalmente, bueno, más o menos antena que es, o sea, gustan gastan a ti, pues Petrucci, Jack Gardiner, Jason Richardson, Guthrie Govan, por supuesto. O sea, danaz izan, más o menos, pues Guthrie Govan mogolloi molatestan, ikasi neban pare bat kanta, ala nolan, eta zen eban, vale, hau ez too much. Zer da realista. Zer da realistia haua. Bai, eta erraku, porque rifak idazteko, en plan hori, zelan idazten da ben, da erresta, rollo, da pertsonat, kriston errestazune morun dakarrena de, venga, beste bat, eta beste bat, eta beste bat, hori bizkaten birisimo testa. Jo, Euskal Herri mailan, hilengo nazu, aberria, topaten bost, alan en plan, destakateko. Bai, topago juk. Bai, baina, gexa ez ezautzearen en plan alan asko hori baino, Ba, ez da jadiz, o sea, keu agirretxea, keu nitzako, pues, niri dan erakutxizta eta, jo, en plan, kriston errespetu otzatortik, eta kriston gitarristire. Bai. Eta gero, pues, ameneon dizenak, pues, ena, ez totxoa zelan asko jarraitxu de a tope, baina, pues, Ander Zubillaga eta Lascano eta honek, pues, jo, azkanin, Euskal Herri mailan zeinek ez da unai como euran puntura ya, azkanin ez, osea. Bai. Los top, bai, hori izan gai hau, generazio, entre comillas, berrixen hor top zaudeko. Bai, hori da, en plan... Bai. En plan, la hostia izelako joten, eta karren, onbertan da karren karreria txik, pues esatezu, pues... Ez igual, pues, Ander Zubillaga, espadizion ikusirot, geixara behien lap rollo blusero eta alaku, bania diez, ena olako sali, baina, como guitarrista en general, pues... Ba, ez que baina, Ander Zubillagan, entre comillas, graziozudek oin momentun blusekin zio gozo zentraute, baina egon batexok ontxe bertan Gadrigoaren kantu bat, da igual azte beten eta ingoik. Claro, horreak. Ez da, nipitzen talan gexen hori eurak esango nebanela, seguramente. Ez que gero gexa, pues, ja forzau esango esan, pues, esango entzun, pues, ez hau toten pertsonan bat oso ondo joten da bena, baina, sin más, o sea... Eta Maisu Aitor gora zabela un día? Por supuesto. Anatzian zio giri behira. Jo, baina ez da, adibidez, pues, kantak etxeko arlun, pues, Gorka Urbizu, en plan, pues, atxatu mire. Bai. Eta gero, más alderdi, más moñas, baina adibidez, ez da, sinceramente ez da, porque ez tot inoz investigatori, baina ez da izan batearteko implikazio eukiko ba, baina, pues, jo que sé, kapazia dukitxo bai, Kenzazpi, moroko talde bateko, pues, arregluk eta holan gehatzi kantak, nintzako bai, kristo merituak ar. Bai, a ver, jende hon asko zio hori... Bai, horre txiko, osea, a nivel zelan zora, eta ben, locura. Horrez, bost. Bai, gero hor, jaka ipatu egen Kenzazpi, nik uste, eta negu hor inkluitzen hau ez, eta hone igual, azkeneko atal horrekin zaude pixketzer ikusi joan guztia, da askotan, da hola aurre iritzi asko, ez, en plan, Kenzazpiko gitarristia iz, orduan txarraiz, eo orduan mierda da jotzek, eta etzaukek zertan, en plan, nei etzik igual Kenzazpi guztauko, eta nei igual Kenzazpi, bueno, ja, grupo bat aipau diaulako, ez, baina, nei igual, grupo modelo horrek etzik batet ideiken,
baina horrek ez dik esan nahi grupo horren atzin dago musikari txarra, ni mucho menos. Ni adibidez, ena La Oreja de Van Goghen sali, baina inoiz igual direkto bat ikusi dut, eta esatezu, joder, eske arregluk, en plan, di ixon birizenak, ni más ni menos, o sea, justo, o sea, clavau. Hori be gaitxasun bata. Eta gero igual, teknikamente gauze avanzauetan ibiltzeganak, ini baino askoz avanzau, baina bueno, zera da azkenin, sweep picking, no seke, tapping, tal cual, nekena, baina gero, ostia, gero lau akorde ondo joder, kiuk, esan horrek badaukela bere... Teknikiaz bakarrik ez tozu lortzen jenti guzta hoti zuri baire. Desde luego. Lortzu behatzi, pues, ahí ba, eta gero ya está. Baina esan atenak ni zertxak eta adibidez, akorde... Akorde mag 9 hau, adibidez, por ejemplo jartzatik ez, akorde batek, baina ja, ostia, zaukek beste kolor, en plan, zea bat zaukek, ez, en plan, zeat. Eta hori, nire buruegatik izatea baita askotan, ez, igual, askotan igual gutxietxi diatela norbait estilistikamente o etzaitelako gustatzen, eta gero konturatzea iz, ostia, jendiei errespetu minimo bat eukin bertzakola, nahiz eta hiri ez gustau, etxeuna, txeat, esplikatzen. Eta te puta madre hilaudiat nire azkeneko galdera iristeko. Eta galdera haudek, oain arte ire guztu bat egitzen diago. Oin nahiat ire anti-guztu ezautu. Eta nik ontxe bertan emango banean aukera, artista bat, eta bere diskografia osoa ezabatzeko, betirako, lan existitzea utziko ziok, zein hautatuko ge. Claro, es que, vale, problema, o sea, más o menos, vale, baina problema batakat. Adibidez, nik peio reparaz borraten barot. Vale. Vendetta beste existiuten, porque horrek me dolería un poco más. Dena. Bueno, nada que sean específicamente Zetak borra nahi dekela. Zetak, ni atxik, o sea... Claro, onja dilema baten jarri nau, zenik bi ergoizin jaikitzen aukenin, eta pixkat gaurko elkarrezketa hau resumiuko iken klipe hartzea juten aukenin. Claro, oinarte ustenean jarriko niala ire klip, justu gitarri jotzen jarri aizen momentu hori. Baka, oin igual ja, ostia, Zetak erau... Nire reputazioa ikitxixe diutea. Jugoso, Ez deixe personala. De hecho, gatu, karreran sortu zen memi, lagun batzukin bebai, pues en plan, magisteritza musikala ikasirot, eta karreran sortu zen hori jajazetak. Da orduan azkenik esara katxondeo bat bestexo baino, personalmente ez gazta gustaten, baina ez da jatixelako problemaik, eurak, bizike hoti. A ber, nik, esan nahiat, berriz leheno aipatzen nitxean hortatik nitxik, ez? Nei Zetak bat ez zite gustatzen, baina, bueno, errespetable hor lan bat da hola horratzin, eta, bueno, indebela produkto nahiko vendible bat, ez? Nahiko salgarri bat. Baina nahi retzite bate gustatzen. En plan, gaina, zelan txegiat. Hau bate, gratzixek ezik, tio. Azkeneko kantu hori itzulera, osea, E-O-A kantu hori. Hor, tio, zertan aiaiz, Erramun Martikorena gaixue, hor Pirineotan gabeko zazpitxer dituen kiston aizikin jartzen, tio. Gaixuk ero inberdik, bromak aparte, ikusiak bideoklipe, da ziok momentu bat, tipuk ezin dikela kantau, da ziok hola, en plan, nahikulan zauek tente eoten, ezea, gizon gaixuk, tio. Ille ero itek, exactamente. Eza, txatin esatik andoni, ille ero itek, eske kistona, tio. Bizitak, baina bai. Bai, pixkat hortik, zi, bai. Bueno. Ba, matxu, diau, ze guztu hona laiz. Pentsaten eban, nerviosua hongo nitxanela, Ni pentsaten dut, soki apurturan momentun, ja nervioso guzti jundizela. En plan, ja listo, ja. Apurture soki, listo. Amendik ja, gora guz bakarrik. Hau baino kerro ezin dijun, ez? Arregirik ez da jauzi, me sorprende. Kamari parara bebai, osea, bastante... Baina bestela nahiko ondo iraundik. Vale, bi gauze amaitu horretik. Lehenengo gauzie,
Etzaia Twitchek nola funtzionatzen baldakike, baina noin raid bat ingo jau. Eta ikusten nahi nauk Nick Nocturnal eta hola direkton. Orduan, Nick Nocturnalin oso aurra idea. A tope. Eta favorez, txatin ino baldimao, iriste zatenin, esan Nick Nocturnali gorka txakartegin parte zatozela, bale? Eta check him out, esan oso hau. Eta beste gauzi izkauko jaten daek, gitarri hartzeko eta zehose jotzeko. Basakiat hau berez ondona aldrebezka gehoko bala, eta nik base bat jo, eta ik improvisau, baino nola ni neuken hemengo liderra, ez, dek basikamente, nik ire audixu jaso, eta ire audixun gainetik a tiempo improvisableikeat aldrebezka ezingo genian egin. Ja, claro. Bio batea ezingo genian egin, ez da. Bai. Orduan, ik jo nahi dekena, nik gainetik improvisau gotxean nire betiko post-lik, eta jazta. Tonu, Nagena. Inagena jo. la menor. Vale. Eskerrik asko danoi, beste bat arte. Aio.